Egun guztioi, eta eskerrik asko etortzeagatik, eta bereziki eskerrak gure babesle eta bide lagunden Laboral Kutxari. Biziki eskertzen dugu zuen lankidetza eta zuen laguntza. Eta nola ez, eskerrik asko eta zorionak irabazleari. Bidatu eman nahi ditut. 2015an Sarriona India, 2016an Kirmen Uribe, 2017an Bernardo Atxaga, iaz Gabriel Aresti eta aurten berriz Joseba Sarriona India. Sari hau sortu zenetik, 4 idazle hauen itzulpenak saritu dira Etxepare Laboral Kutxa itzulpengintza sariaren bitartez. Eta bigarren datu bat. Etxepare Institutuak badu diru laguntza lerro bat euskarazko literatura lanak beste hizkuntzatara eramateko. Eta deialdi honen bitartez, igaz, 2018an, 12 literatura lan itzuli ziren 15 hizkuntzatara. Tartean izan ziren Danele Sarri Ugarte, Eider Rodríguez, Katixe Agirre, Kirmen Uribe, Bernardo Atxaga, Juanjo Olasagarre edota Angel Ertxundiren lanak. Eta lan hauek itzuli ziren hainbat hizkuntzatara, gaztelaniara, katalanera, serbiarrera, albaniarrera, bulgariarrera eta danierara. Bidatu hauek erakusten dute badagoela interes bat gure hizkuntzan sortzen den kultura eta literatura beste hizkuntzatara itzultzeko eta eramateko. Eta baita ere azpimarratu nahiko nuke lan hauen atzean beti dagoela itzultzaileen alegina eta epaimaiaren ustez alegin hori kalitatezkoa eta maila handikoa dela. Euskara Jaurlaritzan bat egiten dugu, gure idazle eta literatur zale askok itzulpengintzari ematen dioten garrantziarekin. Oso garrantzitsu ikusten dugu euskaraz sortutako kultura beste hizkuntzatara eramatea. Eta garrantzitsua iruditzen zaigu idazleen talentua munduratzea. Aurten Eskoziako jaialdietan, Edinburgoko liburu jaialdian, ikusi dugu zeinen garrantzitsua den euskarazko obrak beste hizkuntzatara itzulita egotea, adibidez, inglesera. Sarrera eman digulako, nazioartean garrantzia handia daukan jaialdi batean, eta aukera eman dielako gure idazleei eta gure idazleen obrari munduko beste hizkuntza nagusietan sortutako idazleekin eskuz-esku agertzeko eta beraien lana balioan jartzeko. Horretarako ere garrantzitsua da itzulpengintza. Itzulpengintzari lotutako proiektuak sustatzeaz gainera, Etxepare sari honen bitartez, esan bezala, euskaratik beste hizkuntzatara eramaten diren itzulpenik bikainenak aitortzen ditugu. Itzultzaileen lan isila aintzat hartuz. Euskadi literatura sarietan ere badaukagu, itzulpengintza saritzen duen lan bat, edo aitortza bat, urtez urte egiten duguna. Itzulpenaren emaitzak danontza dira berazgarri. Ez bakarrik idazlearentzat, bere lana itzulia ikusten duenarentzat, edo ez bakarrik itzultzailearentzat. Nik uste dut euskararen komunitate osoarentzat dela aberazgarri. Sarritan ez gara konturatzen, idazleak esaten digute, beraiek dana sortu beharrik ez dute izaten itzultzaileen lanari esker. Itzultzaileek pistak ematen dituzte, gauzak nola adierazi ditezken, nola ondo daitezken eta ze forma hartu dezaketen adierazteko orduan. Eta hau da, seguruenik itzulpengintzari buruz hitz egiten dugunean gutxien aintzat hartzen duguna, baina bere biziko garrantzia duena normalizazio bidean dagoen gure hizkuntzaren moduko lengoaia batentzat. Además de impulsar diferentes proyectos en torno a la traducción, nuestro gobierno hace un esfuerzo por reconocer el trabajo que hacen los y las traductoras, porque nos ayudan a internacionalizar nuestra cultura, llevándola a otras lenguas y también en el sentido inverso, trayendo obras de la literatura internacional o universal a nuestra lengua. He citado en euskera algunos de los autores que durante el año 2018 han sido traducidos a otras tantas lenguas. Creo que es una muestra del interés que existe, por lo menos en Europa, por conocer nuestra literatura y por saber algo más de ella. Algo que sería imposible sin contar con la tarea de los traductores. Con el premio Etxepare Laboral Kutxa queremos reconocer las traducciones más sobresalientes que se hacen al euskera de otras lenguas, porque, como decía, son importantes para difundir
en el mundo la literatura que hacen nuestros creadores. En este caso, la traducción de Ainara Munt permitirá a los lectores catalanes conocer mejor la literatura vasca, pero especialmente conocer el universo poético y vital que aparece en estas poesías que Ainara ha traducido. Eskerrik asko, Ainara, gure kultura munduratzeko egin duzun ekarpenagatik eta ahaleginagatik, eta zorionak epaimahaiaren izenean egin duzun lan finagatik. Eskerrik asko.